Kaixo, esan moduz. Bueno, gaur historiotxo batekin ator. Eta historiotxo neri ez iruditzen zuen, botako diogu ingredientetxo bat. Bale, gehiagi ere ez, baina, bueno, pizkatxo bat. Horrela, pikante kutsuko ingrediente bat, bale? Baina ingrediente honeri, dero ustez beste saboretxo bat, beste sabore bat ipiniko digu. Zeren eta iruditzen zait, neri iruditzen zait, pikantea botatzen diagonean, edo beti ez dut esango, baina gehiengoetan emakumezkoari botako diogula, bale? Bueno, kasu honetan gizonezkoari botako diogu gehien bat, bale? Ea zer iruditzen zaizuen. Bazen ben gizon bat. Gizon hau adinean aurrera zijoan. Jada isa jubilazioko ateetan zegoen. Ez zakan inolako intentziorik jubilatzeko, ez? Beren eta, bueno, oso pixo handiko kargua saukan, eta urte asko zaramatzan. Jada karga baino gehiago entretenimentu bat bezala zeukan. Gustora joaten zen lanera egia esan. Arlo pertsonalean, emazte bat zeukan, urte asko zaramatzaten alkarrekin. Eta urte guzti horietan 3 seme-alaba izan zituzten. Seme-alaba da ezian bizi eurekin, bakoitzak bere bizitza eta hor zehar bizi ziren. Eta orduan etxean, bueno, emaztea bera, eta esan dizuedan bezala, kargu garrantzitsu dun gizon bat zanez, bueno, diru sarrerak ere alakoak ziren, bai, ez ziren nola nahikoak. Eta orduan, zerbitzariak zituzten, etxea garbitzeko, edo sukaldatzeko, edo zuten jardina ere bai atontzeko, eta horrela esan bizi ziren lasai etxean. Baina, laizter ez, aste horretan, data oso berezi bat zetorren. Bai. Bere emazteak eta berak 40 urte betetzen zituzten alkarrekin eskonduta. 40 urte. Erraz esaten da, baina ez dira gutxi. Orduan, gizonak opari oso berezi bat egin nahi zion. Nola esan? Ja, adinean ere aurrera zijoazenez, gizonezkoari, gero eta gehiago kostatzen zitzaion, emazteari plazerra ematea. Eta, egun horretan, opari bezala, horixe nahi zion oparitu. Ez? Bueno, sexu pixkate, sexurko gau zoragarri bat. Baina horretarako zerbait behartzeban. Eta orduan, medikoaren gana joan zen. Eta kontsultan zagoela, medikoari azaldu zion ze arazo zeukan eta ze behartzuan. Edo zer behartzeban ez, zerbait ea emango zion aura konpontzeko eta bere emazteari opari eder bat egiteko. Hori entzun zegoanean medikoak. Claro, eske medikua ere aurrera jubilatzeko ateetan edo jubilota onberko litzateke. Orzan daiteke zela txapau a la antigua zauan mediko bat. Eta, claro, bera gauza hietako ez zauan. Bera gauza serio eta grako zegoen. A ber? Hasieran ez zion kasorik egin eta bialdu nahi zion kontsultatik. Baina, claro, gizonak opari aura, hemen, bi begien artean sartu zitzaion, bete eman behartziola emazteari, eta arei, hemen zertzen zitzaiona, betetzea gustatzen zitzaion. Eta orduan, medikoari erreguk hasi zitzaion, mesedez, medikuak kokoteraino ipin izan arte. Orduan, kamilan etzan zion, ipurdiaren erdian indizioa jarri zion, eta, etxera bidaldu zuen. Gizona, ipurdiko min pixkatekin, baina lortu zeban, berak nahi zebana, eta posik hartu zeban etxerako bidea. Ja da, kaletikan etxeruntzi joanean, ostras, hanka bitarte horretatikan, berotasun bat hasi izan sentitzen, gorako bidean, ostras, bai, indizio hori bere lan egiten hasi zen. Eta etzakian zenbat iraungo zeban, lehenbailin iritsi bartzen etxera, torduan abiadura bizkortu egin zeban. Etxeko atea ireki zebanean, hasi zen, alde batetik bestera, gela batetik bestera emaztearen bila sorpresa bat emateko. Ez zuan aurkitu emazterikan. Ai, ama,
Gero, berotasuna ja, umiltasuna bihurtzen hasi zen. Eta izerdi batzetan sentitzen zeban bere gorputz osoa. Tanka bitarteko presioa ere bai, han volkan bat zoala sentitzen zeban edozi momentutan estanda egin bertze bala. Horrela, bigarren solairuan begiratzera joan zen, eskaileretan gora. Eta han bigarren solairuan emazteari deika hasi zen. Zoruan moruan. Neskamea, gela batetik erten zen. Haura, garbitzen ari zen etxea eta jabea entzun zeban garrasika eta ea ze pasatzen zitzaion. Beldurtu tarten zen. Eta gizona, izerdi bat ja gorri, izerdia kopetatik behera erortzen nahi zitzaion. Eta neskameari esan zion, ea bere emaztea nun zegoen. Neskameak aurre ikusi zebanien, izerdietan zaten, ai ama, zer dauka, gaixoriko te dago, zerbait pasatzen altzaizu. Ez, nire emaztea behar dut. Bueno, emaztea oindala gutxi kalera hartzen da, laizter ez da izango berando. Zerbait lagundu zaitzaket zerbaitetan? Neskamea ora, etzan edo nolako neskamea, Ez dakizinek kontratatuko zeban, baina begibizta ondo alaitzen zuen horietako bat. Bular ederrekin eta jurba izugarriekin, gazte-gaztea, goxo-goxoa. Eta gizonari ea zerbaitetan lagundu ziezaioken galdezka. Baina, ez? Ez zan gertatu danok pentsatzen ari zeratena, edo gehiengoak behintzat. Ez. Gizonak orduan, telefono hartu zeban eta medikuari deitu zion. Eta esan zion, aizu mediko jauna, diritsi naiz etxera, eta hemenago, bero, umel, izerdi batzetan, eta emaztea ez da etxean. Neskameak esan dit ez duela esan noiz etorriko dan. Eta medikoak eta neiz esaten diazu. Nik zer nahi dezu egitea? Eta orain nik zer egin behar di? Hemen daukat sumendia estanda egin behar didala. Eta mediko esan zen, bueno, bartu neskamea eta oheratu neskamearekin. Gizonak haserre telefonoa hartu eta esan zion, aizu, neskamearekin oheratzeko ez dut inolako inteziorik behar. Eta moztu egin zion. Eta hau alabazan edo espazan, zer nadilek alabazan, eta dea nadila zuen etxeko plazan. Espero dut gustatu izana. Hurrengora arte.